Esatari bezala, gaztean ibiltzezea, ez da? Hori da, bai, gaztean. Zeitezu bertan, nun ibiltzezea, nundik noa? Beitu, eukidot urte honetan ziar egoneiz programa atiten, Ainoa. Vitoria, ez dakit ezagutzen zuen, Ainoa Vitoria. Bai, Ainoa eta Ainoa, juntatu zeate? Ainoa eta Ainoa, bai, gure programa Ainoak. Vitoria, bai, ez dakit ez originala baina. Bai, neten da bezala, jota, venga, segi aurrea, eman eurra. Antzeko zuz, hori da. Eta bixo batera jarri gaitxue, eta urte guztia biok batera programa egiten, oso guztu egia esan. Eta zertan datza programak? Programa musika da. Musika. Musika eta musika. Egiten dugu, ez dakit notiziak goixian iritsi redakzinora. Musika entzun, ia zerten da, notiziak irakurri, eta gero, dana, konpartidu eta erarazi entzuliei. Gero, zelan da, eskatzen diego baita ere kantuak eskatzeko. Zazkenan, karo, jartzen dugu zerranda bat. Zeta, zuzeneko bat edo... Karo, zuzenian da, horren gutak hau musika zerranda bat, baina askotan entzule gustatzen jako bai, bera bestiak entzutia, ez? Horren bialtzi izkigute, WhatsAppa, kaixo Ainoak, jarri hau, ez dakize. Eta gukolan pixka mitzat interakzio pixka diteko. Alde zuen neurrian, bea jere guztu bateko, eta dana guztu bateko, ez da? Hori da. Bale, zeurutatik zeuruta ematen da saio hau? Hau ematen da, ematen zan, amaiketatik ordu bitara. Aurten beste metodoa jarraituko dugu, baina, bertan jarraituko dut, baita ere irratian zuzenian lanian, eta hortxe gabiz, oso guztu egia esan. Ona, eta nola intzen un urratz hori, nola sartu zinan hor esatari bezala gaztian? Beitu, izan zan, pixka kurioso zen, nik ez dut ikasi justo irratirako behar dan ikaskuntza hau ez, karrera o lo que sea, eta nik irabazi nun duela 2 urte lehiaketa bat, deitzen zana gaztea cover lehiaketa. Eta hortxe, irabazi nun, eta listo. Niko nintzen dudako porretan, eta deitu zian lankide batek. Ainoa, gaztetik ditzei zugu, ez dakit nire dozune izan zelan da kolaboratzaia, eta nik gauzakoetarako nahiko animo egiten naiz. Ni bezala, danai baietz. Gu ikusiko dugu, atzapalzua beti da matia. Hori da, baina printzipio baten aurrea. Eta esan nion bai, ez dakize, eta nintzen kolaboratzen dida saioan, goizeko saioan, eta joten nintzen, 10 minututxoa bestera, koberraketera, goizetan. Eta hortik hartu ziaten, zelan da, baja bat kubritzeko, eta hortik kontratu bat atera jatan. Bikain, eta guain hortzaude, eta azenek ateatzizun hortik hau bain, ez da? Ontxe bertan ateatzeko gutxi, bai, oso guztera egia esan. Asteako berrirabazi zendunean, zea besti izan zan hor abestu zenduna? Irabazi nun, zelan da, Olivia Rodrigo ez dakit zonatzizun. Olivia Rodrigo estatu batutako abeslari bat, ontxe bertan nahiko top dauena, eta aterazun single bat ditzen dela Driver's License. Nola da, adibidez estribillua edo, nik gaula pixkatero aberrero ditzen naizen? Astuta da, kaletra zelan da. And I know we weren't perfect, but I've never... Bueno, sonatzeit, baina nien nahiz hasiko abesten. Nahi guzu besten emata abestu ezakegu, Bueno, zuna botako irrikitan zure abotko xori entzuteko. Ontxe. Abesten azten nahiz igual, atz bat mostuko, ez dugu nahi. Geldiu, mostia, dana batea ez, Ondo. Eta abesti hori intzenun, eta zuk nola izan zan lehiak eta horren aurkezpena juntzinan ja irabazte goguakin, edo esan zizuen abestia botatzeko eta botata aurreatea zan, o nola izan zan historia? Beitu, asuntua da, ni egon nintzen talde baten, eta taldekide batek esan zian, Ainoa, lehiak eta hau atera da, apunto zaitxe. Eta ni beti dakat beldurrasko gauztara apuntatzeko bildurrekin egoten naiz. Eta beldurrasko nekan, eta laganun azkenengo gunerako, eta literalki azkenengo guna zan. Zergatzi zian taldekideak leirek, eta esan zian, Ainoa, biali osuia, biali niri beste eta nik bialiko dut, nik, lotxe ez dakize, holako txia. Bakarra bialdu bertzan? Bai, bakar bat. Irudita guzti, edo agotza bakarrikan eta? Irudita guzti, bai. Eta, esan eban behitu, ez dut ez galtzen, ez? Ez etza hor badau, orduan grabatu neban, bial neban, eta... Eta aurrea. Eta, bai, leire... Zugaitxik.